Azkeneko asteotan pizkat tabakaleran inguruan ibiligia kultura munduan gure proposamenarekin eta noski tabakaleran irikiera ofizialarekin. Hori desenfokatzen dugu pizkat eta lurraldeari begira jartzen gean nolabait baita ere Donostitik kanpo bizitza kultura dagoelako, ez? Nobedade bat eta nik uste dut azpimarragarria dela. Ba, Tolosatik Donostirara emango ditugu bi koro, nolabait han ere bi kontzertu emateko. Eta betu ulertu izan dut zenbaterainoko garrantzia daukan ez bakarrik Tolosarentzat, baizik eta Euskal Herri osoarentzat eta hortaz baita Gipuzkoarentzat ere lehiaketa honek eta azken batean zita kultural hau zer nolako garrantzia daukan. Nik uste dudala, azkenean lehiaketa honek lortzen duela Euskal Herrian oso errotuta dagoen tradizio, musikaren inguruko tradizioa, oso gurea dan abesbatzen formato hori, proiektzio universal eta internazional bat eukitzea, ez? 57 urtek askotarako ematen dute, zailtasunak bidean asko izan badira ere, lehen aldiz nazioarteko abesbatzen lehiaketa antolatu zuten ekintzaile horien nortasunak ahalbideratu du 57 urte hauetan inolako kalitate gutxiagorik gabeko ediziorik gabe iraunaraztea 57 urte hauetan. Beraz, lehenik eta behin nahi nizkioke eskerrak eman Tolosako ekinbide etxean parte hartzen duten gizonemak emean guztiei. Nazionalitate ezberdineko abesbatzak izango ditugu bertan, zeinek lehiaketa honetan izango duten puntua amankomuna izango da guk euskaldunok daukan altxor nagusietariko bat, eta hori da gure hizkuntza euskera, ez? Abesbatzen lehiaketa honek aukera ematen dio gure herriari euskal kultura hedatzeko, munduan kokatzeko, Tolosa munduratzeko eta mundua Tolosara ekartzeko. Herritarrei bereziki adierazi badugula hemen altxor bat eta animatu Tolosar guztiak saio guztietara etorri daitezen. Aurten 57. edizionetan ganbara abesbatzak izango ditugu urtero izaten ditugun bezala. Ganbara abesbatza horien barruan ahots nahasiak izaten ditugu edo ahots berdineko abesbatzak. Aurtengoan aurra abesbatzen txanda izango da. Eta ondorioz, sei aurra abesbatza izango ditugu gurekin, eta 8 ganbara abesbatza. Guzti hauek, 14 abesbatza guzti hauek, 12 herrialde desberdinetatik etorriko dira, eta 3 kontinente desberdinetatik. Amerikatik 2 abesbatza etorriko zaizkigu, bat Estatu Batuetatik eta beste bat Argentinatik, eta Asiatik, hain zuzen ere, Japonetik etorriko zaigu. Gainontzeko guztiak Europarrak izango dira. Aurten abesbatza hauetatik badaudela zenbait abesbatza, oso abesbatza gazteak direnak, eskola berezietatik datozelako. Aurten, alde batetikan ez doka 13 taldeak 50. urte urrena egiten du aurten, eta horri kinu bat egin nahi genion, eta horregatik folklorean obra behartua den lana, da hain zuzen ere Xabier Letek idatzetako poema batetik abiatutakoa, Maiteagoak izenekoa, eta Xabier Sarasola kompositoreak komposatu duena. Eta polifonian adibidez badago oso kompositore ona dana mundu mailan, Knut Nystedt dena, norvegiarra, aurten 100 urte egin behar zituena, erabaki genuenean edo aukeratu genuenean obra hau bizirik zegoen oraindik kompositorea, baina tamalez ez da iritsi jakitea bere obra bat hartu genuela, Peace I Live With You izena duna. Gure helburutako bat da gure kultura ere munduratzea, gure hizkuntza munduratzea, eta uste dut hori lortzen dugula.